Lan kontratu bat izan daiteke aldi baterakoa edo mugagabea. Aldi baterakoa izango da kontratuan bertan amaiera aurre ikusten denean. Esate baterako, aldi baterakoa izango da 6 hilabeteko iraupena ezartzen zaion kontratu bat. Mugagabea izango da amaiera data jakinik ez zehaztea adostu denean. Horrez gain, lanaldi osoko kontratu mugagabekotzat hartuko dira lege iruzurreko kontratuen kasuan, hau da, kontratua ilegalki egin denean. Langilea gizarte segurantzan izena eman gabe dagoenean. Eta baita ere, derrigor idatzi jarri beharrekoak izan arren, idatzi ez diren kontratuak. Probaldia funtsezko alderdia da lan kontratuan. Probaldia kontratuan adostu daiteke enpresaburu eta langileei lan harremana komeni zaien egiaztatzeko eta beraz, harreman hori bukatutzat eman dezakete aurreabisu baten beharrik gabe, indemnizaziorik gabe eta inolako arrazoirik argudiatu beharrik gabe. Jakina, enpresaburua da lan harremanean probaldi bat egotearen onuradun nagusia, zeren langileak bestela ere edozein unetan amaitu baitezake harremana aurreabisua emanez. Baina probaldirik ez badago, enpresaburuak nahita ez argudiatu behar du legez ezarrita dagoen arrazoiren bat lan harremana amaitzeko. Probaldian zehar langileak bere lankideak dituzten eskubide eta betebehar berberak dauzka. Hau da, enpresaburu batek erabakitzen badu langile batekin duen lan harremana probaldian bertan amaitzea, langileari egindako lana ordaindu egin beharko dio. Probaldia egon dadin, idatziz adostu beharko da derrigorrez. Hau da, langile baten lan kontratua ahozkoa edo hitzezkoa bada, ez du probaldirik edukiko. Hori ez dagoelako lan kontratuan idatziz jasota. Langile batek idatzizko lan kontratu bat baldin badauka eta lan kontratuan ez bada probaldi bat jasotzen duen klausularik ageri, orduan enpresaburuak ezingo du probaldia argudiatu lan harremana amaitutzat emateko. Langileak lehendik enpresan lan egin badu, ezin izango da probaldi bat adostu. Langileak baja hartu behar badu amatasun, aitatasun, naiz haurdunaldi edo edoskialdiko arriskuagatik, probaldia eten egingo da, tartean kontrako itunik ez badago. Teknikari tituludunentzat, probaldiaren gehieneko iraupena 6 hilabetekoa izango da. Titulurik gabeko teknikarientzat, probaldia gehienez 2 hilabetekoa izango da, edo 3 hilabetekoa 25 langile baino gutxiagoko enpresen kasuan. Probaldiko kontratuen kasuan, probaldia gehienez hilabete batekoa izango da erdi mailako titulua dutenen kasuan, eta gehienez 2 hilabetekoa goi mailako titulua dutenentzat.